hainbat ekintzetan, eta nuen gogoa berarekin lan egiteko aspalditik. Eta Irrian aldizkariko proiektua orain dela 2 urte edo hasi izan, 2 urte. Eta bigarren urtean, edo aurreko urtean, Patxik komentatu zidanean Noeren istorioaren inguruko ipuinak egin nahi zituela, eta iruditu zitzaidan zoragarria alde batetik, animaliak marrazteko aukera izango nuelako, eta niri animaliak marraztea eta natura marraztea izugarri gustatzen zait. Eta bestetik baita ere, azkenean Noeren ipuin horiek fantasiaz beteriko ipuina direlako, ametsak, realitate fantasiarteko mundu hori, eta mundu hori ere oso gustukoa dut. Azkenean nolabait oso aske sentitzen naiz horrelako historiak irudikatzen, fantasia irudikatzen, eta batzuk esango dute fantasia ez dela, noski. Momentu honetan niretzat, ez ipuin ez dakit. Eta gero, Patxiren idazteko era niri iruditzen zait horren goxoa eta sentimentuz beteta, eta beti asko gozatzen dut bere ipuinak irakurtzen. Beraz, niretzat izan da izugarrizko plazerra ipuina hau egitea Patxirekin. Eta hori, hasieran nola izan zen, hilero bat ateatzen genuela, beste bat, eta orain danak bildutak liburu batean ikustea ez. Benetan plazerra izan dela. Eta besterik ez.